Bai, bueno, duela ja bizpairo aste beraikin bilera bat eukien nun, ba, itzarmena eteteko asmoa geneukala berai esateko, beste bide bat jarraitu nahi dugula, Real Unionen onerako eta Real Unionen etorkizunari begira, pentsatzen dugulako berena ba, beste modu batean kluba kudeatzea dela erabakirik onena eta hori transmititu genien. Egon alo guztitan ez bakarrik kirol, kirol aldean baita ekonomikoki, baita instituzionalki, beste modu batean nahi dugula kudeatu eta hori transmititu genien eta horrexeatik ez da arazoik egon ulertu dute eta hitzarmenari ba hori bukaera eman diogu, baina harremanak beraiekin onak jarraituko dute, onak izaten jarraituko dute, ez dago arazoik alde horretatik, kolaboratu dugu aldugun enean, baina hori bai, gu argi daukagu, gure etorkizuna gure eskuetan dagoela, eta ez beste inoren eskuetan.